adierazi funtzioa eta kalkulatu eremua eta ibiltartea. Ikusten duzuen bezala, zatika definitutako funtzio bat ematen diguten, egingo duguna da irudikatu. Horretarako, y ardatza eta x ardatzak irudikatuko ditugu. Az gaitezen, y berdin, bi x ken bi adarrarekin. X danian bat baino txikigo edo berdina. Emango diogu xi bat balioa, hoi egiten badegu, x bat denean, i izango da, bi bider bat, bi ken bi 0. Hau da, hemendikan pasako da, puntu ontatikan pasako da. X 0 denean, adibidez, i izango da minus bi. X minus bat denean, izango da minus lau. Minus bi, minus iru, minus lau, gutxi gora bera, horrelako zerbait izango da. Beraz, lehenbiziko adarra izango da, horrela, bat puntuan bukatzen da, eta hemendik segitzen du, zeta jartzen du x behar dula izan, bat baino txikigoa edo berdina. Hau da, minus infinitaguntz jongo da. Artezagun bigarren adarra, i berdin bi ken bi x, kasu hontan xi eman behar dizkiogu balioak bat eta hiruren artean, ematen badiogu x berdin bat, funtzioa izango da bi ken bi 0, baita pasako da. Bere izteko beste kolore bat emango diot, hemendikan x baldin bada bi funtzioa izango da bi ken bi bidar bi, hau da bi ken lau minus bi, bat bi minus bi, horretik jongo da, eta x hiru denean eukiko dugu bi ken hiru, bi bidar hiru, barkatu, bi ken 6 minus lau. X hiru denean minus lau, minus bi, minus hiru, minus lau, bueno, gutxi gora bera, horreaino izango da, funtzioa izango litzateke zuzen bat, batian hasten dan eta lauean, edo minus lauean bukatzen den funtzio bat, balio hau da bat, hau da bi, hau da hiru, eta hirugarren adarra, i berdin minus lau, hau funtzio konstante bat da, beti izango da minus lau, x hiru, baino handigoa edo berdina denian. Beraz, funtzio izango da zuzen, hirugarren adarra hau izango da zuzen horizontal bat. Hau ikusita, esango genuke eremua dela minus infinitotik plus infinitora edo zuzen erreala, hau da, edo zein x-entzat badago i. Eta ibiltartea deitzen diogula im, imagentik, fijatu beharrea, ardatzean, ikusten dezue, minus infiniton hasten dela, hemen jarriko dut, minus infinito, eta bukatzen da 0. Hau da, zati guztiontan funtzioa ez dago. Hau izango litzateke, ibiltartea. Saiatuko gea irudikatzen funtzio hau GeoGebran,
I berdin, aukeratuko dugu zatika definitutako funtzio bat, lehenbiziko adarra zan 2x. Ken bi, x zanean, gusten diten, ez, honintzait, bueno, a ber, I berdin, bi x-ken bi, gauza bere gertatzen zait, hemeniko da funtzioa, beko partian, x danean, bat baino txikigoa edo berdina, funtzioa da 2x ken bi, bigarren adarra da 2 ken 2x, x danean bat baino handigoa eta hemen geunden eta 3 baino txikigoa edo berdina eta -4 urrengo, bueno, beste kaso guztietan, hau da, x 3 baino handigoa denean. Irudikatzen badugu funtzio hau, izango litzateke, bueno, irudian ikusi dugun gutxi gora bera funtzio berdina. Hemen argi ikusten da x guztientzat i badagoela, x dijola minus infinitotik plus infinitora, eta i dagokionez dago irudikatuta minus infinitotik bateraino. I positiboa denean funtzioa ez dago.